Kaixo, Node-RED bitartez Arduinoko sarrera analogikoak irakurtzeko bideoa grabatuko dugu ondoren. Goazen ba. Lehenengo eta behin gure Arduinoan sentsoreak konektatuko ditugu. Kasu honetan A0 eta A1 sarrera analogikoetan joystick bat konektatu dugu. 0 sarrera analogikoan joystickaren X ardatza konektatuko dugu. Eta bat sarrera analogikoan joystickaren Y ardatza. Ondorengo sketcha igoko dugu Arduinora. Ondorengo sketcha Industry Informatikako GitHubaren atalean Arduino serie artxiboan aurkitu dezakezu. Kopiatu eta itxatzi egoki. Sketch honek bi sentsore irakurriko ditu, lehen esan da bezala 0 sarrera analogikoan bat eta bat sarrera analogikoan bestea, eta biak aldatzen diren momentuan, bere balio aldatzen den momentuan, serie komunikazio bitartez bidaliko ditu Node-REDera. Arduinoak serie komunikazio bitartez bertara konektaturik dagoen joystickaren X eta Y balioak bidaliko ditu COM portu bitartez. Sketch honek luzea izaki joystickaren aldaketak nabarmentzen ditu. 200 puntutako aldaketak, bai X ardatzean eta bai Y ardatzean. Aldaketa txikiagoak nabarmentzea nahi duzuen sentsorea baldin badauzkazue, 200eko parametro hau balioz jetxi. Ondoren, aldaketak dauden bakoitzean, sentsorearen balioa 0tik 100era bitartean bidaltzen du serie monitoretik. Non 0 sentsorearen balio minimo den eta 100 sentsorearen balio maksimo den. Beraz, serie komunikazio bitartez, X joystickaren balioa 0tik 100era bidaliko du Arduinora, joysticka aldatzen den momentuan, eta Y joystickaren balioa ere 0tik 100era. Balioiek ez nahaztutzeko, Y ardatzeko balioa 100tik 200era bialtzen du. Beraz, 0tik 100erako balioak X ardatzeko balioak izango dira, eta 100tik 200erako balioak Y ardatzeko balioak izango dira. Behin esan da bezala, sketch hau Arduino IDEan kargatu ondoren, begiratu Arduinoa USB C COM portutan daukagun, kasu honetan TTY-koa USB 0 portan daukagu, eta sketcha Arduinora kargatu. Hori egin ondoren, Node-REDera etorri, eta Node-REDen network atalean dauden serial in nodoak erabiliko ditugu. Serial in nodoa serie komunikazioa irakurtzeko nodoa litzateke. Gure PC-an serie komunikazioa, alegia USB portua irakurtzeko nodoa.
nodo honen komunikazio parametroetan, lehen esan da bezala, USB 0, komunikazioa irakurri nahi badugu, device TTY-koa USB 0 jarri behar dugu. Hemen aurkituko duzue konportuak aukeratzeko desplegable. Ados, hor erabili behar duzuen bitrate Arduinoko idean sartutako esketxaren bitrate berdina izan behar du. Serial begin, 1200. Baudiotan eta hemen ere 1200 baudiotan. Ados. Behin hor gaudenean datuak etorri beharko bitzaizkiok. Ikusten dugu joysticka moitutakoan joystickaren balioak etortzaizkigu, baina string moduan eta enter batez amaituta. Beraz, lehenengo gauza, egin behar dugun lehenengo gauza, enter balio hori kentzea izango da. Beraz, split edo banatu mezua, bi mezutan, enter karakterea erabiliaz. Honek mezua, lehengo mezua, datu bakoitzaren mezua, bi mezutan banatuko digu, non bat mezu gutza izango den eta bestia joystickaren dagokion balioa. Hau X ardatzean 48 balioa eta hau Y ardatzean 50 balioa. Horregatik da 150. Orain utxak dauden mezu horiedanak borratu egin beharko genituzke. Beraz, ireiz kakotxarteako mezuak hori egiteko hurrengo funtzio aurrera ekarriko dugu. If baldin MSG payload desberdin kakotxak, alegia mezu utza ez bada, mezua aurrera atera. Bestela ez errez egin. Honek mezu utzak aurrera ez joatea ekarriko du. Berriz, esan da, if baldin eta mezua utza ez bada, desberdin baldintza izango litzake hau, mezua utza ez baldin badago, aurre abian du, return message. Honek, utzak ez dauden mezuak soilik bialtzen ditu aurrera. Mezu hauek oraindik garen string moduan aurkituko ditugu. JSON nodoarekin behan aurkituko duzue. JSON nodoa. Mezu haiek string izatetik JSON izatera pasako zaizkigu. Eta beraz, payloada numerik moduan ikusteko gai izango gara. Hor, ikusten ditugu zenbakiak dagoeneko number moduan. Bai, oraindik ere X ardatzeko balioak 0-tik 100 eta Y ardatzeko balioak 100-tik 150. Ondoren switch mezua nodoa erabiliko dugu eta 100 baino txikiagoak diren zenbaki guztiak lehenengo kanaletik ateako ditugu. Eta 100 baino handiagoak diren zenbaki guztiak edo 100 bigarren kanaletik aterako ditugu. Honek kanal honetatik beko kanaletik 100 baino handiagoak direna joatea egingo du eta goikotik 100 baino txikiagoak. Beraz hau X ardatzeko balioak izango lirateke hauek eta hauek Y ardatzeko balioak. X ardatzeko balioak 0 eta 100 tartean datozenak, 0 eta 100 tartean irten daitezen range nodoa erabiliko du. Nodo honek ez digu ezer egingo. 0-tik 100erako balioak, 0-tik 100erako balio bezala aterako dizkigu. Baina, beko nodoak sarrerako Y ardatzeko balioak 100-tik 200erako tartean iritsiko zaizkigu. Eta guk irteran 0-tik 100era
bitarteko tartean biztaratu nahi genituzke. Beraz, honek bai, mapeo edo rango aldaketa bat egingo digu gure iardatzeko balioengan. 100-tik 200erako balioak 0-tik 100erako balioetan bihurtuko ditu. Eta balio horiek biztaratzen baditugu, lehenengo x ardatzeko balioak biztaratuko ditugu, eta ikusiko dugu 0-tik 100erako balioak azalduko zaizkigula. Orain, x ardatzeko balioak. Eta orain y ardatzeko balioak ere 0-tik 100 arterako balioetan bihurtu dizkigu. Balio hauek, x ardatzaren balioak eta y ardatzaren balioak, MQTT broker batean publikatuko ditugu. Kasu honetan, Hive MQko broker publikoan, broker.hivemq.com broker publikoan publikatuko ditugu. Teitza/informatika/x topikean. Zuen kasuan, talde bakoitzak, x ardatzaren aurretik, taldea bat edo taldea bi barra kasu honetan, taldea batek, Teitza informatika taldea bat barra x topikean publikatu beharko duke. Ados, beraz x ardatzeko balioak Teitza informatika barra x topikean publikatu ditut, eta Teitza informatika barra y topikean y ardatzeko balioak. Balio horiek berriz ere brokerretik irakurri ezkero, eta hemen dator taldikide guztiek irakurtzeko aukera, bani neuk balio hauek 3 eratan grafikatuko ditut. Bai x ardatzekoak eta bai y ardatzekoak. Balio hauek ikasle guztiak grafikatu ahal izango dituzue, taldeko ikasle guztiak. Aldiz, balio hauek publikatu, Arduinoa duen ikasleak soilik egingo ditu. Beraz, talde guztien artean, ordenadore batetik balioa publikatu brokerrera, eta gero, danok irakur ditzakezue balio horiek. Topiko horretan, Teitza informatika X topikean eta Teitza informatika Y topikean arpidetuko gara. Subscribe to single topic. Teitza informatika X. Broker berdinean, noski. broker.hivemq.com Brokerretara arpidetuz gero, publikatu ditugun 0-tik 100erako balio horiek eta 0-tik 100erako y ardatzeko balio horiek ikusteko gai izango gara. Eta horiek dashboard batean biztaratuko ditut. Dashboard horren izena, sentsorea eta eragilea izango dira zuen proiektuaren omenez, eta bi zutabe izango ditu. Sentsorearen zutabea barkatu eta eragilearen zutabea. Eta zutabe bakoitzean 3 biztaratze mota egingo ditu. Sentsorearen balioa, sentsorearen GOG formako widgeta eta denborako grafika. Eta berdin eragilean. Bai? Momentu honetan, X ardatza eta Y ardatza erdi-erdien daude. Eta sensoreak eta eragileak, barkatu izenak, bilak balio erdian daude. Y ardatza jaisten bali madugu, edo Y ardatzaio, aldaketak ikus ditzakegu. Eta joystickaren X ardatzarekin jolasten bali madugu, aldaketak ikus ditzakegu. Bai? Joystickari buelta batzuk ematen badizkio bi aldetara,
bi aldetan egingo ditu bere irakurketak. Ados? Eskerrik asko.